Egun da ongi etorri, erakusketaren inaugurazio egitalditxo honetara, edo prentzaurreko honetara. Tik-tak klik erakusketa da, Sanzenea erakusketa gelan ikusgai izango dezuena, hasiko dena ostirala, hasiko dena eta azaroak 14 arte irikita izango dena. Hemen Zarauzko Arte eta Historia Museotik eta Zarauzko Udalaren babespean, aurkitzen gara alde batetik Arantxa Iturria, Zarauzko Kultura Zinegotzia, eta ni neu Juanjo Aranburu museoko zuzendaria. Eta tik-tak klik izen kurioso honen atzean, onomatopeia hauen atzean dauzkaguna da erloju bat, tik-tak onomatopeia adierasia eta klik hori, argazki horren klik hori erlazionatua egongo litzakena. Bi gai hauekin lotuta, erakusketa batipat dago Zarauzko argazkiez osatua. Eta argazki hauek ze denbora tarte okupatzen duten jakiteko, pentsatu behar deguna da erlojuak 100 urte betetzen ditula urtean, 2010ean 100 urte betetzen dituela, 1910ean izan zela dorrean, Zarauzko dorrean, museoa kokatzen den lekuan kokatua, eta 100 urte hauetan, handikan, bere kanpandorreko kokagune hortatikan, ikusi ahal izan duela nola aldatu den Zarautz, ez da? Bai hirigune aldetikan, bai bizimodu aldetik, eta baita geu ere, zarauztarrak ere nola aldatu geran. Hori da pixka bat erakusketa honetan saiatu garena isladatzen. Horretaz gain, nahi deguna ere, da herritar guztiei azaldu nola Zarauzko Udalak daukan Zarauzko argazki artxiboa, hemengo argazki guztiak bertatik atera izan direnak, eta argazki hauedanak ere herritarren eskura daudela. Hemen erakusketan ere izango dutela aukera beste hainbat eta hainbat argazki ikusteko, bai ordenagailuaren bitartez, eta baita beraiek nahiko balute argazki horiek erabili hortarako ere aukera badagola. Erakusketan dauden ez gain, beste milaka argazki bai ditugu. Hau esan da, esan erakusketa dagola 6 guneetan banatuta, Zarautz banatzen degula 6 guneetan. Alde batetikan izango litzake dorrea, nola ez, erlojua mantentzen duen dorre hori eta bere inguru hori, eta jasotzen ditugula alde batetikan erlojua edo dorretxe horren inguruan izan den aldaketak. Hirigintza aldetikan lekuak, espazioak izan dituen aldaketa horiek. Eta berari lotuta ikusi ahalko genituzkela inguru horretan zarauztarrek izan dituzten bizimodu horiek. Formula hau errepikatzen da beste 5 lekuetan ere. Alde batetikan Amaskar edo Biztalegre inguru hori, eta gero jarraituko genuke leku klasikoagotan, bai musika plaza izanik, bai hondartza ingurua izanik, bai kale nagusia inguru hori izanikan, 6 lekutan jasotzen ditugu eta beti konfrontatzen bai hiritartasun hori eta bai herritar horiek izan dituzten bizimoduak edo gertaerak ere bertan. Hau esan da ere, erakusketa osatzen dela bideotxo batekin, bideotxo honetan jasotzen dugu ere aldaketa hori, 100 urte hauetan izan den aldaketa horren ardaz bat, nola izango litzakeen, eta bukatzen dugu berriro erlojuarekin. Erloju horrek, bere tik-tak horrekin jarraitzen dulako, gure historia markatzen. Gauza gutxi daukat nik esateko. Beak esan dudana, herritarrak emandako argazkiakin egindako erakusketa da, eta animatzen dugu berriz ere herritarrak, orain arte ausartu estienak ekartzen beren argazkiak, ekarri desatela, eta egunen batian, zein edaki, azalduko dian baita ere beste erakusketan batian behaien argazkiak, baina espaldimada erakusketako artxiboako horreukiko ditugu eta beste erabiltzaile batzuk agian erabilditeke argazki horiek. Beraz, animatu zarauztarrei, argazkiak, etxean dauzkaten argazki horiek ekartzea honea bilduma gehitzeko.